Gaztezulo eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ikamizka egitasmoa antolatu du beste behin gurean. Eta nola bizidunk Euskaran lemapean Aretxabaletako kampusean egin dute Euskararen inguruko hausnarketa. Euskara sustatzeko eta Euskara bultzatzeko, lehen hitz egiten genuen bebai, ez? Batutan Euskara hartzen da behar bat izango balitz bezala. Eta horri buelta emateko hausnartu behar da, bebai, iritzi kontrajarriak dituzten pertsonak bata bestearen aurrean jarri, ulertzeko zergatik, eta azkenean taldeak indarra ematen du, ez? Eta partekatzea esperientzia horiek eta ikustea zure egoera berdinan dagoen jendea daukazula inguruan, horrek ere indartzen zaituelako eta Euskara nolabait ere indartzen duelako. Nik esango neuke oso gustora biltzala, ezta? Eta, jentea oso libre sentitzen da adierazteko eta esateko, sentitzen dauena eta, bizi izan dakua eta, gure kezkak hori da mai gainean jartzen ari garena momentu hontan, ez? Danok automatikoki hasiera baten, gure lagunekin, ez? Zertzen garela maietan, baina lagunekin gai honen inguruan be, eta Euskararen inguruan be, ziurrenik eduki aldo guzen iritziak nahiko antzekoak izan aldira, eta gai horien inguruan be igual hitz egin dugu. Eta aberazgarri dana, eta benetan, fiskat berotzen hasten zarenean interesgarri bihurtzen zer da, zure egoera, estan beste egoera baten bizidan horren esperientzia, ezagutzia. Mai baten bueltan elkartu dira komunikazio esparru ordezkariak eta fakultateko ikasleak. Eremu ezberdinetatik etorritako jendea zautzezu, bakoitzak bere egoera biziu, bakoitzak bere Euskara mailauka, baina denak Euskaraz bizi gala ikuste dugu. Eta orduan, bakoitzak bere egoera hori azaltzeu, eta denak nik uste nahiko lasai gaudela goentzen momentu honetan behintzat, eta nahiko hausnarketa eta debate asko behintzat ateitola mai inguru honetan. Gainera, Lizarra eremuan, eta zona amistadan ez da oso zaila da Euskaraz hitz egitea. Osea, batez ere gehienek gazteraz hitz egiten dutelako. Nik uste holako ekimenak oso erabilgarriak dira, eta baita ere zure buruei hausnarketa bat egiteko, hemendik aurrera erronkak ere nola beteko dituzun, eta bai. Musika, telebista eta publizitatearen mundutik etorritakoek azaldu dute beren euskarazko lan esparrua. Nik suerte handia dut. Lan egiten duan guztia euskaraz egiten dut eta egin izan dut, euskara irakasle izan naiz eta orain irratian eta musika behintzan ere euskaraz. Eta pozik nire ustez sortea delako euskaraz egin ahal izatea. Nire esperientzia kontatu diet eta bere enpresa sortu nuen eta euskaraz lan itzen dut. Eta egiteko modu bat da, ekintzailetasuna, beste batzuk lan itzen dute beste batzuetan, baina zure konpromisoa baldin bada euskaraz lan itxia, lana da, baina beti bilatu aldozu bideren bat, lana hori euskaraz eitzeko. Batzuen erantzuna zen, beraiek nahiko zaila ikusten zutela etorkizunen euskaraz lan egitea. Izan ere, eremu erdaldunago batetik datozelako eta beste batzuk esaten duten. Nik ez dut imaginatzen euskaraz ezten beste hizkuntzatetan lan egitea. Ekitaldi honetako lema hartuz, saioko gidariari ere galdetu diogu. Eta nola bizi duen euskara? Gauzak asko aldatu zaizkit azkeneko urtetan, lehen aipatu dugu eta hitz egiten egon gera nola gure nerabezaroan badugu hor fase bat ez denok bizitzen dugu, gehiago edo gutxiago erderara pasatzen garela eta ez dakit oso ondo zergatik, nero iturrik esan dut dela, munduari kontra emateagatik edo, baina nik gaur egun eunean esateko. Bihotzez, maitasunez, haserrez eta modu guztietara bizi dut.